diete eta hala etorriko zaizkigunez irteera lerrora. Eta gero segidan etorriko da juniorrentzat txanda. Eta hementxe oraintxe ja metatik pasatzen beroketa ariketak eginez, Gorka Izagirre, haupa Gorka. Eskerrik asko eta ongi etorri. Gaur ere jardunaldi politia daukak aurretikan. Horen parentesi irikiko dugu, eta esango dugu, atzere bai, Haize, hori ere aipatu behar delako eta ospatzeko delako. Atzo Jon Izagirre ezkondu zen, eta begira. Anaia atzo non ibiliko zen eta gaur non dagoen. Hoi da, konplitzea. Peio ere bai, haupa Peio, makina, eutxior. Peio Goiko etxea gaur geurekin da baita. Euskaltel Euskadiko karrerista. Irtera lerro horretara gero biltzeko prest. Gizonezkoen azken proba izango den horretan. Proba ireki horretan. Konforme, emakumezkoak ere ja biltzen jarrita, irtera lerro puntu horretara etorrita. Junior kategorian lehian izango direnak. Irati Aranguren, Naia Espinosa, Irati Metxelena, Edurne Asensio, Intza del Teso, Iraia Zapirain, Naia Sanz, Carlota Berne, Maier Olano, Ayala Serrano, Izaro Etxarri, Sofia Los Arcos, Laida Hierro eta Naia García. Juniorretan 14 partaide. Elite kategorian, Eli Tomas Arrizabalaga eta Paula Suárez. Eta 23 urte zazpiko kategorian, Maria Modenez, Inés Ibáñez, Uxue Albizua, Lukene Trujillano, Naia Arregi, Lur Zufiria, Antia Mendez eta Naia de Miguel Etxebarria. A los participantes de la prueba previa, os agradeceremos que entreguéis cuanto antes los chips en la mesa del control de jurado, en la mesa en donde también los habéis retirado. La carpa blanca y azul, Garajes Tolosa, que está situada aquí en la entrada principal de la Icastola, es en donde tenéis que ya entregar los chips. Eskerrik asko. Konforme, bada hementxe ja maila nola dagoen eta bati bat temporada nola di joan ikusita, azpimarratu, 23 zazpiko nesketan gaur hemen gauza interesanteak ikusteko moduan egon gaitezkeela. Tartean daudelako bestako beste, María Modenez bestelako carreristak, una María Modenez que ya viene de ser subcampeona tanto en Medina de Pomar como en Villarcayo. María, follow the leader. Te tendremos vigilada, vaya que sí. Seguiremos también la rueda de Naia Arregi. Naia Arregi, Villarcayon hirugarrena izan zen, eta Medina de Pomarren ere laugarren zelkatu zen. Eta Naia de Miguelek ere, erne, Villarcayon bosgarren egin zuenez, erakutsita dauka, badaukara duaia aurrean ibiltzeko. Favoriten artean beraz izen horiek. Junior nesketan berriz, hainbat izen azpimarratzekoen artean. Hortxe beraz eta honen bestean, ja irteera hartuta. Juhu, egurrean, junior juvenil neskak, 23 zazpikoak eta eliteak. Egurrean, haupa neskak. Abian jarrita, Paula Arzuagaren omenezko 3. edizioan, Garajes Tolosa saria. Ziklokrosa maila gorenean Tolosan. 5 minutos para la salida masculina. Post minutu barru gizonezkoen irteera, chicos. Atentos a la convocatoria llamada del jurado para la línea de salida. Eskerrik asko eta suerte, zeboi ere. Ikusteko gaude, besteren artean baita ere, hemen etxekoak zer egiteko dauden esketan. Etxekoak esaten dugunean, bereziki begiratzen diogo esate baterako Aialari, Aiala Serranori. Aurreko denboraldian Espainiako kopako txapelduna izan zen errepidean eta berriz ere noski helburu nagusiak errepidean jarraita atzera orain berriz ere hemen ziklokrosean ikusteko gaude, ja ze puntutan egon litekeen temporada hasiera parte honetan. Erne ibiltzekoan noski baita ere junior nesketan, Jaida Hierro, bezalako karreristak eta
beste hainbat ere bai, ez? Izan Maria Klabo edo Naia Garzia bera, aurraldean ibiltzekoak direnak. Bestak beste, Medina de Pomarren nork irabazi zuen, pum, Laida, Hierro izan zen hankarailea, eta Bilarkaion ere bigarren izan zenez, gaurkorako favorito nagusietako bat izan bide da. Ez bairik gabe, izen haundietako da, hemen aurrealdean ibiltzekoen artean. Deitu ditugu beraz honen bestean, irtera lerro puntu horretara, mutilak. Eta honen bestean, ja prest, junior kategoria horri ere, pum, irtera emateko. Junior kategoria horretan 54 mutil izen eman da. Juvenilak, beti ulertu izan dugun bezala, junior kategori hori. Hone batetik bestera ja, irtera hartzeko prest jarrita. Horreta... Bueno, esaten ari ginenak, eta karo, aurre izen emate zerrendari begira jarrita, eta hemen pelotoi guztia pasatzen ikusi ala bereizi gabe, barkatuko didazu aiala. Barkatuko didazu bat ibotere gainera zer eta presioa sartzia, hemen karrera barruan zeundela esanez, eta jakin dugu, azkenean gaixo aldi txikitxo batek jota, ezin izan duzula parte hartu, eta hala ere arrimatu zarela lasterketa ikustera, eta zeure kideak direnak txalotzera. Eskerrik asko, eta animo, Aiala Serrano, iragartzen ari ginen, lasterketan zegoela, baina ez, azkenean eta azken orduko baja hori. Lastima izan da, baina rekuperatuko zara Aiala, etorriko da, denboraldia oraindik luze datorreta. Animo hor! Andoaingo Txirrindulari Eskolaren izenean, lasterketa burua hartuta dagoeneko, Irati Aranguren izan bide da, edo izaro, Etxarri, bietako bat, hortxe bertan, lasterketa buruan, horixe, Irati Aranguren Karbaie da. Hor, lasterketa buruan ikusten ari garen Janeska, ikusten ari garen, esaten dugunean megafonian, kontua da, streaminga ari garela jarraitzen, eta streaming bidez ere, ari garela gaurkoa disfrutatzen. Banan-bana proba guztiak egiten ari garen bezala. Mientras ya la prueba femenina está en marcha, agradeceremos a los demás participantes, chicos, que despejemos el circuito. Chicos, sobre todo ya los participantes de la prueba masculina principal, os agradeceremos que ya despejemos el circuito. Espiralean, karakolean sartuta buru belarre, Berazubialdeko hegalean lasterketa buru, Irati Aranguren. Junior kategoriako neska da eta ondo da bel. Bueno, prest gaudenean bitartean ja mutilen irteera hartzeko. Mutilak prest eta bagoaz. Hortxe, 34 karreristak osatutako talde txori egurrean ja lehenengo posizioak hartzeko bidean juniorrak lanzatuta. Y el que más lanzado ha salido, el que más enchufado ha salido es Odei Muñoz Gabiña. Wow, nola atera den, Odei, etaren atzetik beste 51. Azkenean 52 dira, karrerista hortxe mutilen pelotoi hori osatuta, juniorretan, ja zirkuitura bulu belarri osatuta. Bai hoxe. Konforme, baulesa gaude, junior mutilak lanzatuta, lehenengo itzulia osatzear, nesketan bai juniorrak, bai eliteak eta baita 23 urte zazpikoak ere. Eta printzipioz, haien buruan gaztenetako bat. Esan dugu, Irati Aranguren, Andoaingo Txirrindulari Eskolako Irati, dabilela aurreko postu horietan. Irati Aranguren ratxan dabil, gauzak diren bezala. Euskadiko Kopako txapelduna izan zen iaz denboraldian, kadete mailan, eta orain ja, juniorretan lehenengo urtea duen honetan, oso fin dabil. 4 podium daramatza dagoeneko ja Iratik. On fire dagoen Andoaingo Txirrindulari Eskolako karreristak.
Ondoengo txirrindulari eskolaren izenean, bera, eta lehen ere aipatu dugunez, Izaro Etxarri, bi taldekide. Eta ordezkatuta, emakumezkoen lehia horretan, ondoko taldeak, Goenaga Jogurrak, Nafarroa Ermita Gaina, Norklamp Launa, Umen, Rio Miera, Bertako Igogailuak, Grupo Eulen Nuk, Desnivel, Koba Cycling, Kuskumendi, Team Zatika Bike Women, Zorri Bike, Simal Factory, Biorrazer Aurubiz, eta noski, etxeko taldea, Zuk Limusin, bi ordezkarirekin, biez, orain batekin, Maier Olano da lasterketan. Maier Olano arozena, Zuk Limusineko karrerista, lehia bete-betean. Goiz ederra daramagu Tolosan. Hirugarren edizio betez, bai horixe Pablo Arzuagaren omenezko proba hauxe. Garajes Tolosa saria. Ziklokrosan mailarik gorenean, brillantenean Tolosan, miserikordiko eta ikastolako buelta honetan, haze zirkuitua. Lehen ere lizentzia bat hartu dut, eta bueno, nire kontu, hori esatea, baina zirkuitu mundialista da, tope. Lehenengo itzulia osatzeko hementxe, ondoengo txirrindulari eskolaren izenean liderra Irati Aranguren Karpaieda, lehenengo itzulia osatzen Irati, txalori Iratirentzat. Ikiarri Irati, oso ona makina. Nola pasaden eta gainera ja hasieratik tartak eginda. Fernando, egunon, Arzuaga. Torrikia eta bagaude, ya estamos todas, esaten dana, etxeako. Ekauna. Mugatik pasadenean horixe, bai horixe lehenengo txekoa baita ere, esaten ari ginen, Maier Olano hortze bilere eta podiumaren lehian sartuta bil Maier, Erne Maier, podiumaren usaian egolitekelako gaur, haupa Maier. Zuk Limusin taldeko karrerista. Gauzak horrela beraz, emakumezkoak ja esan dugu, hor kontrolatuta eta aurkila gizonezkoen lasterketa. Iruditan besteak beste ere daukagunen lasterketa hori ere jarraitzeko moduan izango gara. Eta helmugako pasaerak markatuko dizkigu bati bat ere arrastoak nola dauzkagon. Gaur eta gogoratu, beste irtera bat daukagula aurretik. Goizeko eta gaurko jardunaldi honetako azkena izan bide dena. Ari gara eta nola gainera disfrutatzen, Ziklokrosa, seguraldiaz eta denaz. Eta honen bestean horri ere errematatuko dugu Open mutilen kategoria horrekin. Sub 23, Elite eta Master 30. Besteren artean, lehen ere esan dizugu, hemen errepideko profesionalak, Gorka Izagirre eta Peio
Bilbao bezalako, Peio Goikotxea, bezalako karreristak, Peio Goikotxea, Euskal Tele Euskadikoa, eta Movistarrekoa Gorka Izagirre, eta gero, klasiko oso fuerteak, urte etorri nekatzen ez direnak, Aitor Hernandez bestak beste ere, horra aurrealdean ibiliko denetako bat. Gauzak eta horrela beraz, lehenengo itzulia osatu eta kontuak ere aurki ateratzeko moduan gara, zenbat itzuliko lehia lasterketa egingo duten. Orain neska junior, elite eta openekoek. Bueno, lasterketa buruan mutiletan ere ikusten ari garen lehia, aurkila helmugara bidean izango dugun lehia hori. Au! Eta lastima, hortxe justu ikusten ari gineneko unean. Nola limusin horiakoko Igor Iriarte, hor lasterketa buruko lehian dabilen Igor Iriarte, eskonbrerako horretan erori eginda. Ai, eta lastima, bizikleta gainean hartu behar izan du. Lastima. Aurreko grupila nonbait ikututa geratu zaio, eskonbrerako jaitxira horretan, eta soinean hartuta datorkorrik Iriarte. Ai, lasai, Aitor, lasai, paciencia, oraindik ere karrera asko dagota aita. Gainera dator, bien bitartean talde nagusia. Gaur egia da, eta hor ere seguru egon derela zalantza esintekoa, Ze kubierta, aukeratu gaur zerekin atera, eta nola atera, ikusita lasterketarako gaur ibilbidea oso azkar dagoela, baina karo, irrista puntu bat ere badauka, eta horrekin oso erne ibili behar, eta gertatzen ari da oraintxe bertan ikusten ari garen irudietan bezala, ja, lehenengo postuetako lehian bertan gauzak nola dauden ikusita. Esan da bezala, beraz, aurreneko ja pasara aurki helmugatik egingo dute lehenengo partaidek, eta alaxe hasiko gara ja ikusten eta bereizten nola dagoen lasterketa. Buruan, oraintxe lehen biak pasazaizkigunean, bai horixe, bai Odei Muñoz eta arekin batera baita. Horror, esaten du Iriartek, atera zait, rueda, baina berriz ere gainean jartzeko munda, eta laugarren postuan Igor Iriarte. Ondo eutxita. Bueno, horrentxe, ja banan ari dira guztiak honen bestean bide egiten hortxe ikusten genuen, Igor Iriarte aipatu berri dugu, laugarren postuan da. Izan du, zoritxarreko eroriko hori, one batez korrika ere ibili behar izan du, baina txekoak, eta zirkuitu norbait egondo ezautzen bali badu, bera izan litzeke horitako bat, aurreko asteetan ondo miatutako zirkuita izan delako, haien eskutik edo haien gurpilpean, eta hartatik ere, lasterketa buruan aritxu izan delako beti. Bueno, hortxe, lasterketa buruko lehia horretan, Aketza Meka eta Odei Muñozen arteko lehia, ez Aketza ez, Oskitz da, Oskitz egiguren, ja lasterketa buruan, honen bestean ja lehia horretarako apuntatu zaiguna. Gauzak dauden bezala beraz, lehia Alinko Campañoloko Odei Muñoz, bi dorsala, eta Zorri Bike, Simal Factory, MTB Team taldeko Oskitz egiguren Santa Maria. Artean hortxe biak alabiak, horrein gozentzat Oskitz. Baina, bueno, biak alabiak gurpila hartuta. Horre, Miserikordiko baratze partekatuetako zatian pasatzen, karreristak ikusten dituzue goi irudi horretan, espektakularra den irudia, eta zirkuituaren altuera garaiena ematen dueneko puntua da. Hortxe, lasterketa buruko bikotea pasadenean justu, balazetako kasetatik, eta orain joko dute Miserikordiko parkinaren hegal aldera. Hor beste bukle bat egiten da bertan.
Eta hor sartzen dira gero nolabait ere esateko, bada Jurre auzoko Magalera. Lasterketa buruan, Irati Aranguren emakumezkoetan eta gizonezkoetan berriz. Bi hauek orain streaming irudietan dauzkagunak, Odei Muñoz eta Oskitz Egiguren. Errelebatzen ari dira gainera eta hortxe daude ez. Referentzia batak zein bestak eman nahian, ez dakin izataraino txanda ematetan, baina no, txanda emateak ez, horre gurra dago, Odei Muñozen eraso golpea. Odei Muñoz, que pasa al ataque de la Linko Campañolo, que trata de soltar de rueda a Oskitz Egiguren, al que tiene muy encima. Bueno, se van repartiendo tanto responsabilidades como latigazos. Oskitz eta Odei eta Oskitz, biak alabiak oraingoz, lasterketan bizien sartu direnak, entxufatuenak daudenak, eta kon noski ahalarekin batera lidertzan dabiltzanak. Entxufatuta Irati dabil, ikusgarri Irati Aranguren Karbaie da, Andoaingo Txirrimari Eskolako karrerista, lasterketa buruan nabarmen. Bueno, ze politia dagoen, bai lasterketa gizonezkoetan, esan dugu. Horrentxe hauek biak nola dabiltzan lehian, bai Odei Muñoz eta bai Oskitz Egiguren. Lehen oso gainan zuten eta izan du matxuratxo hori eskonbrerako jaitxieran, baina badirudi rekuperatzen ari dela Igor Iriarte. Bai, hemen etxeko mutila, Igor Iriarte. Beste gainera, ja denboraldi hasierako jo edo detaile hauetan, ba oso amaitza politia datera zuena Medina de Pomarren, podiumean amaitu zen, 3. postuan. Eta limusin horiako kotxirrendulariak etxetik salto batean zirkuituan sartzen den mutil honek, badirudi horrentxe pixka bat pultsua errekuperatzeko modua izan dezakeela eta lasterketako bikotearen gana arrimatzen ari da puskanaka. Lehen bata eta orain bestea. Hau Tolosan ez, baina streaming bidez jarraitzen ari zaretenok, gu adina disfrutatzen ari ote zarete. Haze espektakulua. Eta gainera baldintzak ere oso sonak diren enetik, hala eta honen bestean, goaz, hortxe, beraz, pasoa egin du helmugatik Irati Aranguren Karbaiedak. Ikusgarri dabil Irati Aranguren Karbaie da. Junior emakumezkoa izanik, lehenengo urteko juniorra izanik, liderra da. Wow, iaz egia da, eta lehen ere esan dugu, gauza oso txukunak egin zituela Iratik. Eta hartatik, espero ziteken oso txukun ibili zitekeela, orain eta ja maila nagusiagoa hartu duen honetan. Baina kontxo, hortako emango zenik, lau podion daramatza dagoeneko Iratik, atzetik, eta ja, oraintxe banan-banakoan, nola diren pasatzen, Maria Modene sortleian sartuta, eta bai horixe limusineko karrerista Maier Olano, borrokan sartuta da bilera bat. Top postu horietan sartuta Maier, kategorian podiumean dago. Maier Olano, bere kategorian podiumeko postuetan sartuta. Eta honen bestean, aurki ikusiko dugu baitere, nola ja gizonezkoek egiten duten eskonbrerako jaitxiera inguru aldeko zona tekniko hori, orain arte amintzat ikusi da gainera, tartean bat edo bestentzat presioa izaten ari dela, eta hortxe bidea, zidorra, ondo heltzen dionak, koskatxo bat irabazten duela. Karo, horre egon liteke baitere, pixka bat arrisgatzeko ere gunea, eta horixe ari da nabarmentzen batzekin eta besteekin.
Lasterketa buruan. Pare jarretzen dute pultsu horretan Odei Muñozek eta Oskitz Egigurenek aurki dira. Geu megafonian kokatuta gaudeneko helmuga arkupetik pasatzen. Gogoratu eta jardunaldiko garaipenen errepaso askar bat eginez. Gaurko emaitzen artean, zimarratu behar ditugula. Master berrogeietan David Busto izan dela irabazlea, Master berrogeita marretan Unai Jus, gero berdin baita ere, Masterretako salkapen horiek segitan hartuta, Aitor Zuele izan dela zera irabazlea, kadetetan, nesketan Mirari Gotxi, mutiletan Aner Irizar izan dira txapeldunak, eta gauzak horrela dauzkaularik, itxura du, hemen ja kontrolpean daukagula dena. Bueno, basan da bestela, bai. Lasterketa buruan mutiletan, Odei Muñoz eta Oskitz Egiguren buru bainan eta gain gainean jarrita, alegia pultsori eusten, Igor Iriarte eta Iker Colmenero. Hirugarren postuan behin-behinean, baina aloro, pusanaka eta lehenengo biei tarterik utzi gabe, erakusten ari direlako, eutxi diezaieketela. Berriz ere hemen apustu dator, berriz ere hemen Odei da, erasoan, lehen ere saiatu da, inguru hauetan ere aurra jotzen, eta orain badirudi, zertxo baita lortzen ari dela, koska horrekin, Odei Muñoz, Alinko Kapañolo taldeko karrerista, bai, aurrera, ja puskatxo bat eginda, zirkuitu teknikoan, gerri golpekatzetik Oskitz Egiguren, hortxe, tarte justuko hori murriztu nahian, eta hirugarren postuaren lehian behin-behinean, baina elkarrekin ondo ulertzeko bai edo bai jarrera hartu beharrean, bi mutil horiek, Iker Colmenero eguzkilorekoa eta Igor Iriarte Sanz limusin horiako Tolosa bertako taldeko ziklista. Zirkuituaren esan da bezala, Jurre auzo aldeko galean dabiltza orentxe ziklistak. Hor baratzetarako gunera sartuko dira. Horri ikusten dugu, Iriarte. Nola bilen aurre hartzen berriz ere. Kementxu dabil Igor Iriarte. Eta hirugarrenean ja bakarrik geratu da hirugarren postu horretarako. Aitzekerik ez dauka, Ibilbide norbeten ondo ezagutzen bali badu orain hor aurre aldabiltzanen artean, bera da. Ongien ezagutzen duenetako bat eta. Hortxe, helduen egoitzako pare horretatik, pista zati txikiak, eta berriz ere lur bidean, lur sendan sartuta, lasterketa buruan den mutilen tarte hori. Esan da bezala, Odei hor ikusten dugu, berde eta beltzez jantzitako Odei Muñoz. Dagoela orentxe lasterketa buruan. Odeik egia da, Espainiako kopako lehenengo salkatua izaki, hemen ja... Eta Euskadiko txapelduna izan zena gainera, iaz, gogoratu behar dugu hemen oso rekuerdona dauzkala, Odeik. Bada, favoritotza nagusia, edo nagusietako bat badu, eta konplitzen ari da, nola gainera. Odei Muñoz. Ahí lo vemos en imágenes, ya han lanzado esos primeros compases en los que Oskitz Egiguren Santa María le aguantó del pulso, incluso se han relevado en los ataques. Ahora sí, Odei, el vigente campeón de Euskadi, se destaca como líder de la prueba junior masculina. Ez du urruti ordea, hortxe, gainean dabilki Oskitz, eta referentziak ere zaindu nahian gabiltza.
ea Iriarte ere sartzen ote den, Fusanaka lehia horretara arrimatzen ote den Igor Iriarte, bueno, eta aztu gabe baita ere Iker Kolmenero. Bueno, lau horien artean dagoil, oraingo zuintzate protagonismoa, baina nagusia, hementxe, iruditen dugu zen bi dorsaldun mutilonek, Odei Muñozek dauka, kategorian izarra hundietako bat ezpeirik gabe, Odei Muñoz, oraingo eta ikusten ari gara, konzentratuta, akatsak egitea saiestuz, ekidinez, eta zirkuituko puntu bakoitza, bat eta guztiak, ondo negoziatzen. Kontxo, Borixe, espektakulo emanez, zer moduz? Tolosa, ondo, disfrutatzen, ziklokrosan mailak gorenian berriz ere hemen etxean daukagun honetan. Jakin, denboraldia hemen arrankatzen ari dela. Tolosakoa da, Euskal Herriko ziklokros denboraldiko lehenengo proba. Zirkuitua zabaltzen ari dena. Bi aste barru etorriko da Iruña. Baina esan da bezala, hasi arrankatu hemen egiten ari gara. Eta honekin ezagutuko ditugu honen bestean denboraldiko lehen liderrak Euskal Herriko zirkuituan. Hor irudietan, bien bitartean, Oskitz. Gerrigolpekako estilo horretan ematen egurra. Eta hemen Iriarte. Hirugarren posturako lehian dabil sartuta. Eta ja, Igorrek ere lehia horri, pultxo horri eusten dion. Behin podiumen dago. Hori, mutiletan, gizonezkoetan, emakumezkoetan gogoratu, lehenengo urtea betetzen ari den, juniorretan lehenengo urtea betetzen ari den Irati Aranguren. Da bilela, lider. A ber, harritu ezkara harrituko, baina, karo, Euskadiko Kopako iazko txapelduna izanik kadete mailan, espero zitzeken, piano, sartzea kategoria berrira juniorera, baina, lau jokatu, lau irabazi. Irati klase handiko karrerista dela erakusten ari da, Irati Aranguren, etorkizun handia daukana, baina oreinetik bertatik abiatuta, eta hartatik Irati Aranguren nagusi dabil. Emakumezkoen proban, pentsa, 23 urte zazpiko eta elitekoak ere tartean dituela. Hortxe, Igor Iriarte irudietan, remontatu nahian, dena ematen ari da, ezer gorde gabe, egurra ematen berriki boxetan ere aita antxe zuen, eta arekin ere animoan jasota energia berritu, eta badi joa aurrea, Igor Iriarte. Buah! Tope, hementxe egurrean dabilena. Eta aurrealdean Oskitz da. Bueno, berriz ere relebo horretan nola bitere esango dugu. Oskitzek burua hartu du. Hortxe, eta Irati Aranguren Karbaieda oraintxe pasatzen ari denean kontrametatik, edo ja, elmugako arkupetik bertatik. Aupa, Irati! Ongi, Irati! Bi itzuli falta Irati Arangureni, emakumezkoetan liderra, bi itzuli. Le quedan 2 vueltas para completar al circuito. A Irati Karbaieda, Irati Aranguren Karbaieda, que ya desde los primeros compases está siendo la gran dominadora de la prueba femenina. Kosketako guneak salbatzen eta aurki ditugu baita ere elmugako arkupetik pasatzen. Orain, lasterketa buruan den mutilarekin, Oskitz esan da bezala buruan da, Oskitz egiguren, eta bigarren postuan Maier Olano. Atzetik aurrerako lasterketa egiten ikusgarri ari da Maier Olano. Bigarren postuan jarri da Zuk Limusin taldeko karrerista. Aupa, Maier! Hirugarren posturako lehian, oraintxe pasada direnak, Maria Modenez, Maria Zubogeita irua da, eta Naia García Junior kategoriako neska. Oskitz pasadenean, egurrean da gerrigolpeka atzetik eta ja oso zonka ingainan duelarik. Orain arteko bi protagonistak, Odei Muñoz. Pasan por lo tanto los 2 primeros de la categoría junior masculina, Oskitz egiguren, que pasa al ataque con Odei Muñoz, que parece que controlar su rueda. Eta hirugarren postuan Igor Iriarte, rekuperatzen ari da Igor, eta saltzen ari da aurreko bien gurpilera. Eutsi Igor, etxeko mutila. Limusin taldeko mutila,
oso txukun lanak egiten ari dena. Pena izan du ez, lehenengo itzuliko ez behartxo hori, eskonbrerako jaitxieran izan duen eroriko hori, eta une batez korrika nola egin behar zen dituen metro batzuk bizikleta bizkarrean hartuta, baina errekuperatzen ari da eta erakusten ari da, sasoi betean egoteaz aparte, noski zirkuitero oso ondo ezagutzen duela, eta honen bestean, hor aurrealdean zer esana eman nahi duela. Aupa, hor beraz, etxeko mutila. Oso ondo da bilena. Bata, hirugarren posturako, esan da, bezala. Igor eta bestea ere, azpimarratu behar dugu, bereziki gainera azpimarratu, Maier Olano Arozena, Zukli Musineko juniorra, bigarren postuan dabilelako, eta esaten ari ginen, orain artean emakumezkoetan ere nagusi zela, eta izaten ari dela Irati Aranguren, bada bi itzuli falta dituztenean, sorpresa ere oraindik ere usain liteke, ze atzetik aurrerako lasterketa egiten ari da Maier Olano, oso lasterketa polita Maier, oso. Bi itzuli faltan. Denentzat beraz bi itzuli faltako hori. Berdin neska zein mutil. Wow, eta hortxe emozia bete-beten dagoa egunean, apatolosa zer moduz ari gara pasatzen. Zirkuituko bazterretan, seguru, espektakuluarekin gozatzen. Ba, txalota, oiu eta energia transmititzen balin badizue txirrindulariei, tope, hauek engorilatuta joango zaizkigo. Eta bueno, zuek ere horrekin, oraindik ere festa gehiago, hobeto pasatzeko modua, beraz, segi animatzen karrerista guztiak, Eta bide batez, nahi balin baduzu, hemen badakizue, justu kiroldegiko zubizarrera horretan jarrita dukagula txosna, eta segi bertan ere kafetxo bat hartu, freskagarri bat, eta bat, oraintxe garaia badenez, otarteko bat ere egin, eta goizari neurri hartzeko modua, eguerdian sartzen ari garenean, junior mailako mutiletan nesken lasterketa, gehi nesketan berdin baitere, 23 urte zazpikoak, naiz elitekoak ari gara oraintxe gozatzen, eta gero segidan etorriko da, Master 30 eta Open mailako gizonezkoen azken proba izango dena. Gogoratu, Anpeio Goikoetxea, Gorka Izagirre, Aitor Hernandez, baizen erakargarriak oso lasterketa politxarekin gozatzeko. Oskitz, berean, Atzetik etorri zaio. Aurreratu du Odei, Muñoz eta esan du, hor dago, baniak. Eta egia esan, tartea pixanak azaboltzen ari da Oskitz. Sendo, oso planta sendoko mutila. Zaldi hona da, hauzea. Egurrean, karakol gune horretara ere Laister sartuko denean, oso gune teknikoa gertatzen den horretan. Eta Igor Iriarte, ikusten ari gara, 3. postuan eta ikusti dugunarekin, Odei Muñozen gurpila hartu nahian eta hor lehi horretan sartu nahian. Irudi polita duka gorentxe bertan, biztan eta streamingeko honetan. Etxeko bi karreristak, orpo-zorpo. Mutila eta neska eta mutila. Biak justu karakoleko gunean espiral horretan sartu direnean. Bigarren postuan gogoratu. Nesketan nola ari den lehian Maier Olano. Eta bigarren postu horren usainean, 3. benbenean, Igor Iriarte. Mutilitan liderra, hor, berdeze jantzita, Oskitxegi guren. Bigarren posturako Odei Muñoz, eta 3. hortxe, ez dago ezer, ez dago iatarterik 3 artean, apenas segundo gutxi batzuk, 10 segundo barruan dator podiumeko lehia. Jo eta jo, tartea zabaldu nahian, Oskitxegi guren eta atzetik Odei Muñoz, badirudi administratzen puska bat, eta atzetik aurrerako rekuperazio horren indarrarekin berriz, Igor Iriarte sanz. Zubli Musineko mutilak eguneko remontada egin du, bai hoxe, baina artean. Eta Jurre auzoko hegalean ari da
aurreko postu horietan, baina sartzen eta ja, ia gurpila hartzen bigarrenare. Konforme, beraz, Laizter eskombrerara arrimatzen ari zaizkigun honetan, esan da bezala aurrean eta buruan, osketx dabil. Baina, tartetxo bat zabaldu du, tarte politia da. Zazpi bat segunduko tartea. Odei Muñoz eta Igor Iriarterekiko. Igorrek ja, Odeiren gurpila hartu duenean. Hirugarren postuan, beraz, bai, baina bigarrenari gurpila hartuta. Etxeko mutila, Igor Iriarte. Proba buruan hori bai, lasterketa buruan. Oskitz dabil. Soka askatuta, soka gabe. Oskitz egiguren Santa Maria. Zorri Bike, Simal Factory MTV. Taldeko mutila. Atzetiko Odei Muñoz, Alinko Kampainolokoa eta Igor Iriarte, limusin horiako taldeko karrerista. Zatirik, zirkuituko zatirik espektakularrenera bidean, espektakularrena diogunean da, jaitxirarik pikoena, penditza negatibo handiena duena, hortxe, buru belarri sartuta, hortxe, getatu zaiolen ez beharra Iriarteri, eta honen bestean, sustoarek eragindakoa, orain ja esan genezake, rekuperatu duela, eta orain hor joan barko du, administratzen, tarte hori. Odei Muñozekin batera Iriarte, bigarren postu horretan, eta aurretik Oskitz. Sendo oso fuerte dator, helmugako arkupetik pasatzeko bidean. Azkenengo itzulian sartuko dira honen bestean Laster. Batzuek zein besteak, kanpai hotxa izango dute helmugako arkupean, une batetik bestera. Berdin junior mutilek, zein junior elite. Eta 23 neskek. Suhiltzaile parean gertatzen den, zuzengune horretan, zuzengune edo, sigisagatxua gertatzen den gune tekniko horretan sartuta dagoenean. Oztopo biak ikenitu barko ditu oraintxe mutiletan liderrak, Oskitzek. Biak alabiak bizikletatik jaitsita salbatu. Eta errepidean sartuta. Oskitz, liderra badator, kanpaiotxa entzungo du, azkenengo itzulian sartzeko zorian dena beraz, liderra badator, Oskitz egiguren Santa Maria, lider de la Garaje Tolosa saria, hirugarren edizioan, Oskitz oso fuerte dijoa, segunduak kontatzen eta ja biztan, oso biztan, Odei Muñoz eta Igor Iriarte, biak alabiak, lehenengo postuan sartu nahian eta bitartean baitere azkenengo itzulian sartu dena bat, Irati Aranguren Karbaida da. Ze polita, azkenengo itzulian sartuta, mutilak eta neska liderra dena naztuta hortxe. Ikusteko gaude orain bigarren postu hori nola eusten dion, Maier Rolanoa erozenak junior nesketan. Espektakulua ziklokrosarekin batera etorri zaigu Tolosara, eta ari gara hemen disfrutatzen, gozatzen, une oro. Hortxe amentea. Ea publik hori, orain antzeman behar dute eta berezi gure indarra. Txalo horiek, oi horiek, animo horiek, guztiei.
Galdera da, Oskitz egiguren, lasterketa buru, gai izango da, hortxe tarteari eusteko, eta galdera horri segide eman ez atzetik datozen Odei Muñoz eta Igor Iriarte kapaz izango tegirarekin bat egiteko. Eta berdin baitere, eta viaje horretan emakumezkoen lehia ere ze politia dagoen, Irati Aranguren lider dela eta Maier Olano, bigarren postu horrekin, oraingoz distira. Ze on... Bada, aurten zer esan... Goela... Ordea, nagusitzen ari dena, hemengo mutila hauxe da. Oskitxe egiguren, Zorribaik, Simal Factory, taldeko mutila. Salbatu du. Espirala edo karakolgune hori eta oraintxe ura behin gainituta berriz ere penditzak gora eta rekuperatzen goruntzako joerako lasterketa eremuan sartuta dago. Ura gainditzen baita ere, Unero Odei Muñoz eta Igor Iriarte. 5-6 segundo, ez gehiago, lehenengo postua eta 2 hirugarren postuen artean. Oskitxe eusten, tarteka ikusi horre begiratu du zeharka, zelatik altxa, egurrean jarri, eta gorako joera duen tarte hori ondo, oso ondo salbatu du Oskitxek, Oskitxe egiguren. Atzean beste horren beste eta bat ere segundo gehiago galdu gabe, esan dakoa, 5-6 segunduko tartean, bigarren postoren lehian datoz, Odei Muñoz eta Igor Iriarte, ze politxa dagoen lehia hori mutiletan. Hori alde batean, eta bestean ere Irati Aranguren eta Maier Olanoren arteko nesken lehia daukago. Goikaldeko orain ordekako zuzengunetan sartuta Oskitz. Artean orain egingo du, errepide zati txiki bat, eta laster hortik bideratuko du, ja bere lasterketa azken txampara, hau da. Eskonbreraldeko jaitxiera gaizto hori, salbatu beharko du aurki Oskitxek. Han zaindu barrauka dena, dena, orain hartan irabazitako guzti horretatik apurrik ere ez galtzeko. Baldin eta lidertzari eutxiko baldin badio Oskitxek, bitartean, Elmuako gunean Garajes Tolosa
hirugarren sari honetan, Oriako Txirrindulari Eskolak antolatutako honetan, zai gaude, helmugan, ea lehenengo juniorrak noiz etorriko, laster izango dugulako hemen, sprina! Prestatu gaitezen. 4, 5, 6, 7 segundo atzetik datoz. Odei Muñoz eta Igor Iriarte. Badiduri gainera Odei Muñozek azken jo bat egin duela, erasora jo du. Igor Iriarte atzan utzi du eta oskitz harrapatu nahi du azkenengo jetxieran, eskonberako jetxieran dago. Hortxe jendea ere atope dago. Denak animoak eskaintzen. Liderari oskitzi, Odei Muñozek eta Igor Iriartek nahi diote ari koska jan, baina oraingoz behintzat oskitz ondo ari da. Jaitxierakoak primeran gainditu ditu. Orain zuhiltzailetako parke ingurura sartuko da, baina Odei gainera sartzen ari zaio. Igor ere bai. Hiruak elkarrekin datoz. Azken zuzengunean gogoratu oraindik ere oztopoak saltatu beharko dituztela. Oztopoetan bizikleta utzi egiten dute korri egiteko eta han ja sartzen dira errepidera. Errepidean azken 200 metroetan esprina jokatzeko. Ze polita dagoen junior mutilen lehia. Hortxe azkeneko ja metroetan sartzen ari direnean. Esan da bezala orain, oztopoetako gunera sartuko da oskitxegi guren. Ondo, oraingoz behintzat negoziatzen. Azkeneko ja jetxiera puntu kritikoak izan zitezkeenak. Atzetik, Iriartek aurre hartu dio Odeiri. Odeik zerbait izan du nunbait eta hor une batean atrankatuta geratu da. Eta badirudi, Odei Muñozek puntx txikitxo bat galdu duela. Eta hori Igor Iriartek aprobetxatu du bigarren jartzeko. Oztopoetan, oskitxek bat, biak jauzi egin ditu, errepian da. Azken 200 metroetan, oskitx sartuta, Igor Iriarte, bigarren poston dator, esprina jokatuko aldio. Atzetik Odei Muñoz, hirugarren poston dator, oskitx egiguren, ez, atzera begiratu eta badakitartea daukala, txapeldun izateko. Oskitx egiguren, txapeldun. Igor Iriarte, bigarren postuan bikaina. Eta Odei Muñoz, azken puntuan izan du hor matxuraren bat, eta hirugarren postuan ere doktorea sinatuaz. Hirugarren postuan Odei, zorionak. Wow! Ze polita joan den, azkenean podiumaren lehia hori. Oskitz, Igor, Odei. Aze palmaresa. Euskal Herriko zirkuitua zabaltzen ari den lasterketa honetan. Emakumezkoen laiera begira jarrita. Irati Aranguren lasterketa buruan eta honen bestean Irati Aranguren laizter izango dugu. Elmugaratu dena eta laugarren postuan bikain baita ere Arkaitz. Suso Arakama. Bueno, ez barka, Odei Muñoz eta Eneko Oliveira aurretik sartzen zaizkigu, 3 eta laugarren postu horietan ikusten duzu. Ea ba, oskitxegi guren lehenengo postuan Igor Iriarte 2, Odei Muñoz 3, Eneko Oliveira da laugarrena eta bosgarrena Arkaitz Suso. Irati Aranguren txapeldun izateko helmugan denean. Andoaingo Txirrindulari Eskolaren izenean Irati Aranguren. Lehenengo urteko juniorra txapeldun Irati. Zorionak Tolosan. Zuk limusin taldeko. Hola, no, datorki gurrena ja. Bigarren postuan amaitzeko. Gauzak horrela beraz, etxeko aurrentxe helmugaratzen naiz ikusten dugun bitartean eta epailek deia, dagoeneko ja, azken irteera, azken lasterketa izango den horretarako protagonista. Esta es la llamada en la convocatoria para los Master 30 y Open masculinos para la meta. Eta hemen, orentxe jaba izaten ari ginen, bigarren emakumezkoa izango da, aze lasterketa egin duen, Maier Olano Arozena, helmugaratzen eta honen bestean bigarren posturako laizterra izango dugu. Maier hortxe ja, azkeneko ja oztopoetan sartuta eta honen bestean ja helmugara bidean izango da. Maier Olano Arozena, txalo handi bat etxeko neskari, Maier Olano, bigarren etxeko proban, ikusgarri Maier, zorionak. Maier Olano Arozena.
Banakoan orentxe ja top zailkapen horiek ere osatzen ari garenean. Eta kategorian zorionak baita ere, bi taldekideak nola helmugaratu zaizkigun. Batetik eta Maria Modenez, Zubo Geitairu txapelduna izan bide dena. Eta bestetik juniorretan podiuma osatuko duen Naia Garzia, hirugarren Naia. Zalkapenak osatuaz, hortxe ikusten gara, oraintxe bertan ja, nola emakumezkoetan Maier Rolanok bigarrena egin duen, Maria Modenez eta Naia Garzia, biak bertako igogailuak espiuk taldeko kideak elkarrekin eskutik hartuta etorri dira, baina bakoitzak kategoria desberdinetarako du balioa eta honen bestean alaxe amaitu du Naia Garzia bidaburuk hirugarren junior bezala, eta Maria Modenez Garzia de Motiloak lehenengo 23 urte zazpiko kategoriako postu horrekin. Mutiletan gogoratu eta errepaso askar horretan irabazle txapelduna Oskitz Egiguren izan dela, bigarren postuan Igor Iriarte eta hirugarren postuan Odei Muñoz. Errepaso askarrean hortxe beraz topa osatuaz. Rotuloetan ikusten ari zarete, streamingeko jarraitzaileok, ja azkenean gizonezkoen salkapena ere nola ari den, kompletatzen, osatzen. Guztira 52 junior txirnulari izan dira gaur irtera lerro horretan. Eta banakoan, ikusten ari zarete, hor ja batzuek zein besteak ari direla ja dominatzen. Emakumezkoetan berriz, gaur eta hemen lasterketan 14 izan dira juniorrak, 8 berriz 23 urtezazpikoak, eta bi partaide elite mailan, eta horiek ere banan ari zaizkiguren helmugaratzen. Eta gero ja segidan etorriko da, eguneko azken irteera, esan da bezala, Open gizonezkoena eta aldi berean baita ere Master 30 gizonezkoen kategoria ere biltzen duen horixe. Guztiei, deia, kiroldegi aldera ematen duen, zubi sarreran biltzeko eta epaileek noiz irterara konbokatuko zain. Bien, pues ahora, según vamos completando ya esta prueba junior masculina, junior femenina, sub-23 femenina y élite femenina, nos disponemos también para prepararnos a la salida de la prueba Open masculina, que incluye a los élite, sub-23 y Master 30, entre los que contamos hoy con la presencia de nada más y nada menos que Gorka Izaguirre, el corredor del Movistar, de Pillo Goicoechea, el corredor del Euskaltel Euskadi, y de grandes especialistas del ciclocross, algunos de ellos que siguen siempre dando guerra y que destacan, así como el propio Aitor Hernández, que nunca baja el pistón. El de Ermua, tercero en Medina de Pomar y cuarto en Villarcayo, se apunta hoy también aquí a ser uno de los que den espectáculo. Recordamos como el año pasado en el campeonato de Euskal Herria, celebrado aquí en Tolosa, siempre anduvo en la lucha del podio, terminando cuarto con esa medalla o premio de chocolate, al que hoy aspira pues superar y mejorar. Eta 23 urtezazpikoetan ere, ja izenak aipatzen jarrita, bada, bueno, printzipioz azpimarratu beharrekoen artean Gorka Zerres azpimarratzen dugu, ze Gorka Medina de Pomarren eta Bilarkaion bigarren izan dutako da, txapeldun hori izan dutako da, eta aldiz Espainiako txapelduna izan zen, biken jokatutako Espainiako txapelketan, beraz, rueda segir esaten dena, gurpila ura izango da, Gorkarena. Arnaz pixka bat hartu eta artean helmugaratzeak ikusten jarraitzen dugun bitartean, presta gaitezen honen bestean, jardunaldi doktore honetako azken lasterketa gozatzeko.
Pablo Arzuagaren hirugarren memoriala, Tolosako ziklokrosa, Garaje Tolosa saria.
dagoeneko ja ongitorria emateko moduan gaude, Japusa Musanaka irtera lerro inguru horretan arrimatzen eta biltzen ari zaizkigun karreristei. Gaur jardunaldiko azkeneko lasterketa da, 23 urtezazpikoak, eliteak eta master 30 kategoriako karreristak eta denak ja banan-bana deialdi hori jasota bilduta agertzen ari zaizkigu irtera puntu horretan. Bueno, bat eta hasteko eta behin azpimarratzekoa, 23 urtezazpikoetan parte hartuko duen etxeko mutila limusin horiako taldeko Nikolai Asensio Poida. Aupa, Niko! Ja, lehen lerro horretan kokatuta eta berdin baita ere, arekin batera gaur eta hemen eskertu behar dugu oso era berezian errepideko bi profesional geurekin direla. Peio Goikoetxea, Euskal Tele Euskadiko mutila eta Gorka Izagirre, Movistarreko ziklista. Eskerrik asko geurekin gaur ere berte egitegatik. Hain jardunaldi berezi honetan Pablo Arzuagaren omenezko 3. edizio honetan. Garaje Tolosa, sari nagusia, gizonezkoen lasterketa, gaur eguneko azkena dena, aurki abitoko zaigunean. Aupa Tolosa, egun onden denoi, ondo? Hau da, ziklokorrosaz gozatzeko modua. Batzuk zein besteak ja prest, irtera lerro horretan behin bilduta, lasterketa abian jartzeko. Wow, eta publikoari oraintxe eskatuko dizuet izen hauetako bakoitza aipatutakoan, asko daude, baina nahitako batzuk azpimarratutakoan, txalo fuerte bat, txalo ozen bat. Eta hasiko gara, esan da bezala, lehenera azpimarratugun horrekin. Movistar talde profesionalan ari da, enegarren denboraldia betetzeko ja prest berriz ere errepidean eta gaur geurekin bat egindu parentesia. Anaiaren ezkontzatik etorrita gainera, parentesia, Gorka Izagirre txalori! Errepideko ordezkaritzan baita ere, laranja koloreak gaur geurera ekarrita eta berriz eta beste behin denboraldi berri bat gozatzeko, disfrutatzeko eta egurrean bizitzeko prest dagoena errepidean eta horretarako, badaki ondo jakin ere beti izan duelako, ziklosa duela bide, prestatze bide oso ona. Euskal Tele Euskadiko ordezkaria, Peio Goikoetxea! Aupa, Peio! Eta etxekoen artean ere, azpimarratu behar ditugunetan, noski Ermuarra. Zenba denboraldi dagoeneko galdu dugu kontua ziklokorrosen munduan. Izan da Espainiako txapelduna, izan da hainbatetan Euskal Herriko txapelduna, iaz Euskal Herriko txapelketa hemen Tolosan jokatu zenean laugarren amaitu zuen. Ermuarra da eta beste behin gaur ere lehian izango da podiumean sartzeko Aitor Hernández! Eta izu, etxekoetan, etxekoena gaur eta limusin horiako ordezkatuz bera delako ordezkari bakarra 23 urtezazpikoen mailan Nikolai Asensio Poida! Aupa, Niko! Denak prest, segundu batzuk baino ez, irtera hartzeko. Une batetik bestera, prest denok espektakulua bizitu eta bai, grabatzeko. 3. edizioa betez. Pablo Arzuagaren memoriala, Garaje Tolosa sari nagusia, Tolosako ziklokrosa. Kum-kum, kum-kum, kum-kum. Batorri irtera hori, prest denok. Eta bagoaz! Guazen! Garaje Tolosa saria! Pablo Arzuagaren oroimenezkoa! Abiatu da! Erori dira! Txirrindulari pare bat irteeran, lastima! Behar bezala leku hartu berriz eta badoaz egurrera, badoazenez! Guazen, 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 guazen! Venga, hor, bai, azkena eta ja matxuretan, kalte gehien jaso duena, lastima izan da, baina badoa.
Team Medellina Meuseneko Gualdetxu Klub Ziklistako ordezkaria. Eta hor irteera berri bat baitare, eta egurrean goaz, bai hoxe! Master 30 klasifikaziorako balekoak diren dozena karrerista horiek. Honen bezan dena ja prest irtera guztiekin. Abian da gizonezkoen mailako proba lasterketa. Lehenengo pasarteak, lehenengo tarteak. Eta hor ikusi behar dugu, orain bada, zertarako gabiltzan gauden, nola gauden bereziki. Aipatu ditugun izen horiek, espezialista Aitor Hernández. Eta honen bestean, haiek bezala hortxe ikusten ditugu, bai Aitor, bai Gorka, bai Peio. Ja, zeratik aurreko postu horietan, gerorako ezer utzi gabe, ja nola ari diren kokatzen. Esaten ari ginen, 23 urte baita ere oso lan onak egiten ari dena Gorka Zerrez dela. Eta izan etxeke Gorka baita ere gaur hemen aurrean ibiltzeko, Gorka Gomez izan etxekela aurrean ibiltzeko mutiletako bat. Azken batean, Gorka Korrez bezala, bertako igogailuak espiuk taldeko mutila, bat dorsalarekin bidena mar. Hauek guztiak ere hor buruan lehian ibiltzeko modukoak dira. Caja Rural RGA, seguro taldeko mutila baita ere. Aurrean dabilena. Diego Ruiz de Arkaute. Claro, beste bat, gehitu behar duguna, Peiorekin eta Gorkarekin batera. Vamos, Diego, vamos! Egurrean hasita. Bueno, Gorka esan dugu, baina Gorka hortxe, ikusi dugu pasatzen. Top 10 barruko postuetan, Gorka Izagirre. Peio oso sartuta eta Aitor Hernández ere bai oso sartuta. Bigarren eta hirugarren postuetan, oraingoz. Hortxe ikusten ari gara, nola Ruiz de Arkoteren gurpilera sartu nahi duten, bai Aitorrek, bai Peiok. Eta horrela atzetik banan-banakoan. Beste karreristak 7. postuan Gorka Izagirre behin-behinean. Bajada atento, que después te apoyaráis. Ze gozo joaten den bat, Koma, Juancho Arakamaren ritmora, horrengo zeintzat dantzan dabiltzanak, esan da bezala. Diego Ruiz de Arkaute, Aitor Hernández, Peio, Goikoetxea. Aurrean dabiltzan destakatu horiek. Caja Rural Aleako 23 urte zazpiko da, sub-23 da. Lasterketa buru, Diego. Ruiz de Arkaute. Aitor. Eta hor Gorka Korrez ere bai sartu zaie. 3. postuan hortxe. Aitor Hernantzen gurpilatuta Gorka. Eta Peio Goikoetxea ere, puskanaka zaindua, zauen tempoa. Wow, espektakulua! Hor daukagu, la creme esaten dena gaurko lasterketa honetarako lehian, podiumaren lehian. Ja, zeratik nabarmentzen ari diren lau karrerista hauek.
Iazko oroitza ere, Euskal Herriko txapelketako ere hor daukagu, gogoratu, Jon Izagirrek irabazi zenura, Jonathan Lastrarekin sekulako lehia polita izan eta gero. Eta aurten baia, ea ze gertatzen den, bueno, claro, Jon aipatuta esan, eta hau da, azken batean ez, txinuetaren beste kolore batetako horria, atzezkondu zela Jon, eta kontuak, anaia Gorka noni aritzetik, non egotetik etorri den gaur geurera, beha hondeikela Gorka, konflituta, eta ja horregatik bakarrik ere sekulako txaloa merezi duen profesional puska Gorka Izagirre. Hortxe beraz, ja lehenengo itzuliko zona guztiak berrezela kontrolatzen, lehen warm-upean, beroketa tarte horretan ere ondo ezagutu dituztenak egia da, baina ja orain ja kompetizio pultsuan. Ja beste potentzia batekin ezagutzen ari direnak eta bide egiten ari dira. Jo, bide egiten Gorka ari da, Gorka Korrez, atzetik aurrerakoan, bigarren postuari eutxi dio, eta Diego Ruiz Arkauteren gurpilean jarri da. Biak ala biak, 23 urte zazpiko ziklistak dira. Aitor Hernandez, ermuarrak ere ez du atzera geratu nahi, eta ura ere haien gurpilari eusten, pixkatxo bat galdu duena, Peio da, Peio Goikoetxea, baina nalat ere, hortxe. Hortxe, ura ere, Peio oso ondo, Peio Goikoetxea, Euskaltel Euskadirekin, atzera beste denboraldi bat egiteko, laranja koloreko mailota, ondo bere izten, zea. Eta Gorka Izagirre ere, pixkanaka, izerdi ateratzen eta lasterketan disfrutatzen, jolasten ere ja jarrita, hasita. Gauzak horrela beraz, lasterketa buruko egoeran, esan da bezala, nola euskagon. Kajarrular aldeako mutila, Diego Ruiz Arkaute eta bertako igailuak espiuk taldeko Gorka Korrez Ibañez de Opakua. Supo geiteiru mailako ziklistak biak. Hemen dauzkago, ja helmugara datoz. Lehenengo biak, lehenengo itzulian. Haien atzetik Aitor Hernandez eta Peio Goikoetxea. Lehenengo lau postuak dira. Egurrean! Bai hoixe! Korrez eta Peio. Aitor Hernandez iru. Lau Peio Goikoetxea. Eutxi Peio. Bosgarrenearen leian sartuta bien bitartean. Asier Arregi, Beñat Fernandez eta zazpigarren Gorka Izagirre. Zortzi eta osatzen goaz Samu Martinez. Bederatzigarren postuan Xavier de Miguel. Eta top tema osatzeko, bueno, hortxe, hiruren arteko leia. Markel Olabe, Enaiz Palacio eta Jonathan Bilbao. Bueno, Unai Amenabar ere ez da golo, eta hortxe, leia horretan, Eñaute Salegi, 14. Joel González, 15. Javi Torres, 16, Roberto Tesouro, 17, 18, Nikolai Asensio, 19, Mikel Hernández, lehen hogeiak osatzeko, Enaitz Ozamiz, hau guzti hau, YouTubeen eskaintzen ari garen streamingan, zuzeneko streamingan, ari zareten nahi balen moduzu baita ere ikusten disfrutatzen. Horretarako, dena tonduta daukazue, bilatu Tolosako ziklokrosa, YouTube bilatzailean eta antxea daukazuek aurkoa zuzenean ikusteko, parada, eta nahi duenak gaur arratsaldean gozo jarri eta errepikapena ikusi disfrutatzeko ere bai. Orain polita eta hemen gaudenok bertatik bertarako bizipen hauxe da. Nola gainera hasieratik jartzen ari den lasterketa bera. Garaje Tolosa saria. Tolosako ziklokrosa Paulo Arzuagaren 3. memoriala.
Erantzukizuna horrengo zintzat Diegori utzita, baina lasterketan ere sartuta Gorka. Esan da, bezala bien arteko lehia da, horrengo daukagun eta begira. Hor, detalle hori da oso baitere polita ez, 23 urte zazpiko kategorian dauden, artean kategoria horretan dauden, biziklista dabiltzela buruan jarraita, lehian agertuta. Ojo, atzetik dator, veteranoa, Aitor Hernandez. Ermuarrak lehen gogoratu dugu, iaz Euskal Herriko txapelketa hemen jokatu zenean, laugarren amaitu zuela, beti podiumaren lehian egonda, lehia horretan egon ziren txapeldun Jon, Izagirre, berdin baita ere Jonathan Lastra, berdin baita ere Peio Goikoetxea, gaur laugarren dabilena, Bidenabar, eta Aitor bera, eta honen bestean, iazkotik aldaketa handiegirik izan ez duen zirkuito honetan, zirkuita bera ezagutzearen bentajarekin, ara hor, Aitor Hernandez. Bemenean 3. postuan, gorrez, jantzita Ermuarra. Atzera xago, hor mailotetan ikusi dugu. Besteren artean Peio Goikotxearen laranja. Asier Arregi ere oso fin, sartu da lasterketan, ikusteko gaude. Asierrek ere zer emateko moduan duen, Donosti gain taldearen ordezkaritzan, ari den ziklista, behin itxura du, 4. postuan edatorrela. Denak dira, egia da, eremu zona oso politak, oraintxe egiten ari diren igoera, zuzengune paralelo hauek gaindituz egiten ari den igoera hau, ez da penditzik handienekoa gaur, egunean, jardunaldian, baina bai behar bada igoera luzenetako bat, eta jakero hause, zati hause dute, ia lasaiago hartzen dutena, eta honen bestean, gako artean potentzia erabiltzeko moduko gunea dena. Ahor, ikusi nola bestak beste, Aitor Hernandezek ere arrankada horrekin, nola hartu nahi zuen berriz ere ritmoa. Orain berriz ere igoeran sartu, igoeratxo txiki bat, 70-80 metroko hause, eta sartuko dira pistan edo errepide zati txikian, helduen egoitzako, miserikordi helduen egoitzako, pistan. Pista horretan bertan baita ere beste itzulitxo batekin, eta sartuko dira, jetxierarik tentena izango deneko gunera. Ondo, bai Diego, bai Gorka, Aitor ere bai, atzetik. Itxura du, podium postuen bereizte horretan, hauek izango direla oraingoz lehiak. Artean eta beste eta detailetan bigarren itzulian sartuta gaude eta epailek laster jakinaraziko dute zenbat itzuliko lasterketa izango den. Hori orain ja bigarren itzulia behin osatzen denean erabakiko dute guztira zenbat itzulira izango den gaurko lasterketa hoxe. Orain gaudenean bigarrenean gaude. Lehenengo itzulian ja burua hartu duena izan da Diego Ruiz Arkaute, Caja Rural Aleako txirrindularia, une oro lasterketa buru izaten ari dena. Eta atzetik aurrerako egin du lehenengo itzuli horretan, Gorka Korresek, bertako igogailuak espiuk taldeko mutilak, hartu du Caja Rural Aleakoaren gurpila. Hauxe da, jetxerik pikoena, konpromezu handienekoena, Aitor Hernandez ere bertan sartzen ari da, eskuinezker birritan egiten dutenekoa, hementxe peralte egurrez osautako peralte eta guzti daukate, ura japein pasata, zuhiltzaile parketxearen parera iritsi, eta osatu beharko dute zirkuituko nolabeteko azkenengo zatia. Hemen, Gorka Izagirre irudietan. Eta Peio, Goikoetxea, biak ala biak, mano. Ze polita irudi hause, non bi profesional hauek ere elkarrekin egiten ari diren bide, gaurko lasterketan.
Gorka eta Peio eta Gorka, mano, Movistar eta Euskal Teleuskadiko bi profesionalak errepidean. Gaur ere hemen aurrealdeko postuen lehia horretan murgilduta. Bertan, Asier Arregi ere badabil, hortxe podiumaren lehia horretan sartzera bidean. Ara, eta orain ikusten ari garena da, bakarrik geratu dela Diego Ruiz de Arkaute, beraz zerbait gertatu zaio Gorka Korresi, matxuraren bat edo, eta honen bestean Gorka Korresi tartea atera ahal izan du dio, Aitor Hernandezek Gorka Korres harrapatu du, eta honen bestean aldendu dena, eta bakarrik jarri dena, Diego Ruiz de Arkaute da, Caja Rural Aleakoa, Elmuako Arkupetik orentxe bertan pasata, eta tartea eginda beste 6 itzuli osatu beharko dituzte, orentxe ja beraz, 6 vueltas para terminar, 6 vueltas, 3 vuelta, Korres eta Hernandez pasa direnean, orotara eta guztira beraz, 8 itzuliko lasterketa. Confirmamos que será una prueba a completar con 8 vueltas al circuito, de las que ya 2 se han completado. Quedan 6 vueltas para terminar esta carrera, para completar la carrera. Bueno, ez dugu bizitu alizan, hortxe zirkuitan zeutenok zerbait ikusiko zenuten, zer gertatu ote den hor Korresekin. Elmuako Arkupetik pasatzen ari direnak, Gorka Izagirre, 4. postuan, eta Peio Goikoetxea 5. dira. Asier Arregi ere badator, atzetik Beñat Fernandezekin batera, biek ala biak ere hortxe, Gorkaren eta Peioren gurpila hartu nahian, edo haiena ez galdu bide horretan. Top 7 daukagu. Buruan, Diego Ruiz de Arkaute, wow! Espektakulua hasieratik eman du gainera honek, hasieratik garbi erakutsi du, zertara etorrita zegoen. Guazen, zelkapena osatua, 8. Markel Olabe. 9. Samu Martinezek. Top 10 osatzeko bidean, hementxe, bai, top 10 Unai Amenabarrentza da, lehen 10 zelkapenan gauzak horrela. Irudietan eta begira plano honek, dron bista honek ematen digu, zuzengune hauen, Jurre auzoko zuzengune hauen ikuspegia, puskana penditza positiboan irabaziz egiten den bide paraleloen zigizaga da. Eta horixe ere, oso ondo ari da Diego Ruiz de Arkaute pasatzen, eta atzetik Gorka Korres eta Aitor Hernandezek bat egin dute orain jazarpenean. Elmugako egunetik pasatzen limusin horiakoko Nikolai Asensio. 6 vuelta hauen guztientzat. Nikolai Asensio. Bide egiten, laizzer izango da. Eguzkilore aldera jaitxira hori osatu eta berriz ere Mixerik ordean gora. Errepasoa eta gauzak behar bezala adierazte aldera. 8 vuelta orotara. Gaur lasterketan. Oraintxe 3. ari dira osatzen. Eta gaineratu, basate baterako, masterrak ere oraintxe dauzkagula baita ere leian, master 30 kategoriako kararistak, eta haiek 3 itzuli falta dituztela. Hau da, 5. lehia horretan dabiltza, sartuta. Lehenbiak osatuta eta haiek 3 itzuli falta dituzte. Bestek 6 falta dituzten bezala, horixe. Aurrean Diego Ruiz de Arkaute. Caja Rural Alea. Ozer lanak ondo eginez, Diego, oso ongi. Ja, lastima eta pena du, baina Enaitz Ozamiz, orintxe Elmugako Arkupetik bizikleta eskuan hartuta, eskuarekin bultzata, eta bera oinez dela, eutxina, otanimo, energia horri.
Diego oso fuerte ikusten ari gara, oso ondo gainera. Gaur eta hemen bada hasieratik behar bada protagonismoa edo beste batzueri utzi bai, baina esan ez ni hemen banago eta atatik ari da. Oaingo zaintzate oso lan ona eginez. Diego Ruiz de Arkaute begiratzen du, badazpadakoan zeharkako horretan, ea referentziak baute dauzkan. Gorakoak hementxe ja bukatuko ditu. Eta ja behin gorakoak dominatuta, bada, ea, nola gestionatzen duen oraingo zati teknikoa. Hor Gorka Korres eta Aitor Hernandez. Bigarren postoren lehia da, irudietan daukazuena, eta nonbait ondo berezita geratu dena. Eta laugarren postoren lehian, Gorka Izagirre eta Pello Goikoetxea, biak ala biak. Irudietan orain Gorka, aurretik, Gorka Korres bat, eta hau Gorka Izagirre bestea, biak ala biak. Borxe, lehenengo posto horien lehian murgilduta. Gorkak Pello gurpiletik atera du. Eta ari da Pello. Hortzak ez dut esaten. Etxi behar dio, Toni. Eutxi behar diotenez. Diego Ruiz de Arkaute da bilen bitartean. Aurrean suelto da bilena. Gauzak dauden bezala, hori xe, bistakoa da, ez? Diego Ruiz de Arkaute eta Gorka Korres orain arteko protagonistak izaten ari direnak denboraldi hasiera parte honetan. Urruti gabe, orain arteko Burgos aldean jokatutako probetan ere nagusitzen ibili dira, Bilarkaion izan zen. Eta hortxe, Diego Ruiz de Arkautek hirugarren pasera egin duenean, helmuga egunetik esaten ari ginena. Destakatuta izan ziren, bai Bilarkaion eta baita Medina de Pomarren, eta Bilarkaion garaipena lortuta Medina de Pomarren bezala. Diego erakusten ari da espezialista puntakoena dela gaur egun, estatu mailan, eta gaur hemen Euskal Herriko txapelketan hori nabarmentzen ari da atzetik. Eta orantxe pasa berri, bigarren postuaren lehian, mano-mano, Gorka Korres eta Aitor Hernandez. Tartea dauka, hor 15 segunduko tartea Diego aipatu bi txirrindularekiko. Eta hor txiko guztien nahi zarete, Diego Ruiz de Arkaute, Kajarrola aleako gizona, berriz ere, zirkuitoren nolabaiteko hasiera parteko horretan, horre paraleloan egiten den irubide paraleloko bide horretan. Gorka Izagirre, helmugako pankarta betik ere pasadena, Gorka Izagirre Movistar taldeko profesionala laugarren dago. Pello Goikoetxea, Euskal Euskadiko profesionala bosgarren. Ikuskizun hartxe daukazue, Tolosan. Horri gande goiz ederra, azoia abiarazi genuena. Gaztetxoenen, biurrienen erakustaldiarekin ze ondo pasatzuten genuen. Etorkizuna ondo paro dela ere erakutsita, 100 gora gaztetxo ibili ziren atzo
zirkuito honetan bertan lehian disfrutatzen. Kompletatzen osatzen joango gara, Asier Arregi 6garren, Beñate Fernandez de la Peña 7garren, Markel Olabe 8garren postuan dagoena. Ara, hor ikusi dugu, zona tekniko horretan, eskuin ezkerreko eta gainera pixat potentziarekin baliatu ordeneko horretan, Gorka Korresek puxatxo bat Aitor Hernandez utzi ote duen, gurpiletik. Bitartean helmugako arkupean, Samu Martínez, Unai Amenabar, lehen 10 osatuaz. Baratzeetako gunean, lasterketa buruan, Diego Ruiz de Arkaute. Buah, nola dabilen. Diego oso fuerte, esan da bezala. Jaur aurrean nabarmenduta. Ez dugu jakin, ez dugu ikusi benetan ja nola gertatu den, baina hasieran Korres eta biak elkarrekin ez delaik, jetxirarik pikoenea den horretan, eskonbrerako jetxira deitzen diogun horretan, izan du, ez beharren bat edo matxura hartxoren bat, matxura baina gehiago ikusten da, irriztaren bat edo izango zela, Korresek eta hortxe aldendu zaio, esan da bezala, Diego Ruiz de Arkaute. Gauzak horrela beraz, lehen bazuena, orain ere indartuta, nonbait, favoritotza hori, ikusita aurten nola da bilen. Esan dugu, Behin Pomar, Bilar Kaio, haietan bietan irabazita. Diego Ruiz de Arkaute. Lidertzan eta sendo gainera, wow! Doblatzen hasita. Batzuek zen besteak goratu, gaur izan ere hemen. Eliteak 27 eta beren baita ere Master 30 eta biltzelaia zirkuituan nahasita. Master 30 demoran atzera xego. Hartu dute irteera. Besteen aldean. Baina, batzuek eta besteak hortxe dauzkago. Gure publiko guztiaren gozamenerako lehian. Zeona Nikolai ere oraintxe pasa denean, limusineko ziklista Nikolai Asensio Niko, 23 urte zazpiko kategorian. Preziski, azimeratu behar duguna ere, Diegorekin horixe da, 23 urte zazpiko karrerista dela. Artean, esan da bezala, urainetik hasita, etorkizun handiko mutila. Oso ondo ari da negoziatzen bide horiek. Horrentxe egoerako horretarako ere, zelatik puskatxo bat altxatu eta potentzia erabili. Hemen jarraituko du horren berriz ere gora begirean, ezkerretara 90 gradu hartu. Hortxe potentzia erabili behar da, eta hortxe zelatik altxata egiten ari da bide hori. Zoruak ere eskaintzen dio horretarako aukera. Lehor dagoelako, are gehiago, horrentxe guardiko eguzkiak goxatuta bidea. Ez dago, gaur, lokaz festarik Tolosan. Bart eta zesanik ez, aste guztian izandako eguraldiak eta bide eman du, ibilbidea lehor egotera eta hartatik lokatz gutxirekin egotera. Vamos Diego, venga Diego, que le sacas un huevo, venga, Bueno, Ruiz de Arkautek. Horrengoz behintzat erakutsi du Arabarrak, hemen Tolosan gaur bere izan bide dela, Jaun eta jabe, bat eta bakarra. Baina atzean ez daudelo eta espektakulu ematen ari zezkigunak Gorka Korres eta Aitor Hernandez dira. Eta oraindik ere fondoa daukatenez, Erne. Berdin Gorka Izagirerekin eta beren baita ere Peio Goikotxearekin. Eta aurre denboraldia presatzeko bidea batetik, ziklokorosa. Eta batetik baita ere
Eta betidanik bizitu izan duten zerbait, ez? Gurpil gainetan dabiltzanetik. Ziklokrosa. Oinarri base bezala ona, baina aldi berean baita ere, teknikoki ere doatxoak direnez, bada disfrutatzeko zoragarria. Dena bat, errepideko denboraldirako prestakuntza bikaina egiten. Gorka Izagirre eta Pello Goikoetxea. Ondo negoziatuta jaitxera hori, bigarren postoren lehian dabiltzanak, eta zesanik ez baita ere Diego aurretik. Atzetik ere ikusteko gaude. Jende gehientxoen biltzen ari deneko gune horretan. Laugarren posto horretarako lehian nola datorren Gorka Izagirre. Hor Diegok begira, fans kluba eta guzti dauka, kartela eta guzti dauka ikusi dugu. Bi jauzi eginez oztopak ondo gainditu ditu, ritmoa konposatu horretan eta errepiden sartuta badator laugarren itzulia osatzera Diego Ruiz Arkaute Arabarra. Laugarren itzulia osatuko du honekin. Lan erdiak Diego Ruiz Arkaute. Spektakulu eskaintzen ari da gaur. Kaja Rural, Aleako mutila. Atzetik. Gorka Korres Aitor Hernandez bikoa. Nola de joan, kate gabe gaur Diego Ruiz Arkaute. Como pero por su casa, la está disfrutando a tope. Eta beste bi hauek ere bikain datoz, oraintxe Elmuako Arkupetik pasatzen. Hortxe Gorka eta Aitor eta Gorka, biak mano bigarren posturen leian. Gorka Korres eta Aitor Hernandez, minutu erdira. 30 segundos con respecto a cabeza de carrera. Diego Ruiz Arkaute, que se sabe ya ahí con una buena ventaja. Ahora toca administrarla. Pero viendo cómo va, este va full. Este va a no levantar el pie para nada. Bere lasterketa egiten espairik gabe Arabarra, Diego Ruiz Arkaute. Txukun, oso txukun. Berez ere, bide paraleloak hortxe. Goruntza egiteko, aldapa gora salbatzeko. Gorka Izagirre, laugarrenean. Pello Goikoetxea dator, bosgarrenerako. Bueno, Pello eta konpainia esango dugu, hor taldetxo bat osatu baitute eta polite baita ere elkarren arteko elkarkidetza hori. Pello Goikoetxea, Asier Arregi eta Markel Olabe. Elmuako Arkupetik pasabarritan, hiruak. Lehen amarrak osatzeko, Beñate Fernandez da orain 8. postuan pasa zaiguna. Arkupetik. Diego Ruiz Arkauteregiko diferentzia 2 minutu eta 7 segundo. Diego Ruiz Arkaute. Zaharren egoitzako, helduen egoitzako parkineko gunetik orantxe pasatzen eta box esparetik ere bai. Laguntzarik asistentziari beharko balu hortxe, baina gaur bizikletek egia da. Ondo bilan bintzat. Ez dutela ez garbiketa, ez laguntza gehiagirik behar. Hori aprobetxatuta eta veloziade abiadura hori mantendu ezune oro. Gurrean doa, potentzial landuaz eta mugitua zera bat Diego Ruiz Arkaute. Orantxe dago horretarako gunean, indarra.
aprobetxatzeko gunean laster datorkio zona teknikoan, non ja bihurgune oso bihurri batzutan sartzen den, hor badago alako espiral edo karakola itxurako gune bat, lasterketan bertan oso deigarria egiten dena eta polita aldi bera maitere ikusteko, baina txirrindulariei abidura asko ikeragarriak erarazten diena eta hori da gero jakin barutena mugitzen. Ba, eta hemen zerbait aldatu da. Aitor Hernandez txanda emate horretan aurrean jarri da, Gorka Korresi aurre hartu dio, galdera da, txanda da edo eraso saiakeratxo bat. Aitor Hernandez ez dago lo, veterana handia, ermuarra, gazteari esan ez, txo, jarriai hemen gurpilean, eta eutxio gale balin baek. Banakoan, zein baino zein, Lehen aipatu dugun bihurgune berezien karakola itxurako egitura hartzen duen zirkuituko eremu horretan Aitor Hernandez eta Gorka Korres. Aitor zelan eserita, handik altxabearrean, baldin eta Aitorren gurpilari eutxiko baldin badio, Gorka Korres bitartean hau berera. Lasteketa buruan, Kajar Rural, Aleako, 23 urte zazpiko Diego Ruiz Arkaute. Hemen gora gatoz, egia da penditz haundiegirik gabe, beraz ondo salbatzeko moduko gunea da. Ezker 80 grado, beste 70 metro, horrela egurrean egitekoak. Eta oraintxe, arnasari pixka buelta emateko moduan, pistan, asfaltatutako pistan, zati txikitxo bat. Hor ikustekoa da, nola doan Aitor! A full, hortxe dijoa, bete-betean dena emanda, bere apustua botaz. Hala ere Gorka Korres ondo ari da haren gurpilari eusten. Polita dagoen hortxe, bigarren postuaren eleia hori. Eta Erne, lo ere egoteko tarterik ez dagotelako. Gorka Izagirre, tok-tok, arrimo handa bilelako. Ea ba. Hortxe, orantxe, arkupetik pasada, helmugan, etxeko mutila. Nikolai Asensio. Oso ondo, Niko. Apa. Oiarritu. Aitor eta Gorkarena orain ja enfoke hartuta irudietan, eta hemen irudietan baita ere Diegorena. Orain txe ingo duena, atzera berriz ere. Adinekoen egoitzako parkin gainkaldeko itzuli hori. Eta handik, hemen agertu ahala, egingo du laizter. Jeitxirarako bidea. Hortxe! Buruan, Eta berak eman du dena, hortxe. Zelako igotzen dena emateko garaia. Eta Diego Ruiz Arkatek hori japen salbatuta, oraintxe egingo du jaitxiera. Jaitxiera bihurriena. Gaur eta esan da bezala lehor dagoelaik. Teknikoki gainditzeko ona eta azkarra, oso azkarra. Eskuin, orain ezker peraltea gurrez osatutakoa. Ura ere ondo gainditu. Eta hortik datoz orain ja, ia helmugako arkua bera dagoeneko altuera maila berdinera. Azken zigizaga joan etorritxo bat egiteko eta korrika egin beharreko oztopoak saltatzeko gune bakar hori ere gainditzeko. Hortxe dago, buru belarri sartuta ja Diego eta Aitor Hernandez eta Gorka Korres ere atzetik puntxori alde batera utzi nahi gabe. 30 segunduko aldea, gogoratu, lasterketa burua eta aipatu bi txirnularien artean, Diego Ruiz Arkaute jaun eta jabe oraingoz. Masterrentzat entzuten ari gara kanpai hotxa. Master 30 kategoriarentzat azkenengo itzulia da. Aldiz, orain bosarrena osatzen. Zortzitik. Diego Ruiz Arkaute, Aitor Hernandez, Gorka Korres. Gorka Izagirre, lehen 4 postuetan.
Diego Ruiz Arkaute, elmuako arkupetik ziztu batean tximista bezala pasa zaigunean. Harentzat zenbakiak kontatzen aurreragoa, 6. itzulian sartuta eraz, ja. Hiru itzuli falta Diego Ruiz Arkaute, berdin baita ere hortxe, elmugako zuzengunean, elkarrekin Aitor Hernandez eta Gorka Korres. Erantzunkizuna hartuta, orain ja, Aitor. Bera jarri da, 2. postu hori eusteko lehia horretan buruan. Bi gauza zaindu beharrekoak, ez da? Aurretik 30 segunduko alde hori, 31, zehatz. Diego Ruiz Arkautera ediko, azkenengo itzulian ez da batere aldatu alde hori, diferentzi hori, ikusten da, Diego Ruiz Arkaute orain diferentzi hori neurtzen, ari dela, zaintzen. Eta 4. postuan datorrena Gorka da, Izagirre. Hor maizte jarra, pasaera egin eta 3 itzuli faltan Gorka. Eutxio, horaztia. Laizter torriko denez, Gorka Izagirre. Eta ikusteko gade baita ere, Gorka Izagirre bezala. Peio Goikoetxea, Asier Arregi, eta konpainia nola datozen. Horen bai, Gorka Izagirre Movistar. 4. postuan, 3 falta. 3 itzuli falta Gorka. Badoa egurrian Gorka Izagirre. Buah, honek gaur hanketan kaliadeko entreno eharra damaki. Denboraldiko protagonista izaten Diego Ruiz Arkaute, ezpairik gabe. Esan dugu, berriki Meine Pomaren eta Bilarkaion bietan garaile izan da. Gaur eta hemen ere Tolosan erakutsi nahian, Euskal Herriko zirkuituko denboraldiko lehen proban ze sasoi puntu honean dagoen. Bost, 6 eta 7. postuetarako lehia horretan, Asier Arregi, Markel Olabe eta Peio Goikoetxea. Elmuako arkupetik pasaberritan dira. Oso berezita dauderaz blokeak. Diego Ruiz Arkaute, lider, 30 segundura. Aitor Hernandez, Gorka Korres. Eta hauen gandik ja, minutu pasetxora, 4. postuan Gorka Izagirre. Eta gero, 3 hori, Asier Arregi, Markel Olabe eta Peio Goikoetxako zautako 3 hori. Behin-behinan eta horrengoz, lehen 7 postuak, kompletatuaz, osatuaz. Pasada baita ere, elmuako gune honetatik. Beñate Fernández de la Peña. 8. postu hori osatuaz. Diego Ruiz Arkauteren gandik 3 minutura. Potentzia bete-betekoan dabil liderra. Eta arekin gaude orain gozatzen irudietan, streaminga jarraituaz eta gaur Tolosan disfrutatzeko moduan dagoeneko igande zoragarri honekin. Zuzenean ere ari balin bazarete streaminga jarraitzen, beste horren beste, opa dizuegu zuei guztioi ere. Desde aquí, desde Tolosa, la apertura del campeonato o de la Copa del circuito vasco de la temporada 2023-2024. Una prueba que tendrá continuidad dentro de 2 semanas en Iruña, Pamplona, y que hoy se abre de esta manera, con las pruebas ya celebradas en la jornada de hoy, que cierra esta prueba ahora de los Open masculino, entre los que ya tenemos como avanzadilla los Master 30, que ya los tenemos en meta. Bat eta beste azkenean zentratu gara. Lasterketan nagusian da Master 30 ere ja helmu garatuta.
Hortxe beraz, eta Master hogeita marrak ja osatzeko podiuma kompletatzeko. Elmu garatuta. Jolander Banjon. Elurrioko banan-bana. Bueno, gauzak horrela, esan da bezala, ja orain buru belarre, bueno, lehen ere geunteneko pare, seigarren itzulian sartuta dagoen, gizonezkoen lasterketa nagusian, 23 urte zazpiko mutil honek, Diego Ruiz Arkautek, dozkaia boleto guztiak garaile izateko. Baina, artean oraindik ere bide asko egin barra dauka. Eta horretan dabil, Diego Ruiz Arkaute. Lehen metroetatik, ja, bera jarri da lider. Hasiera batean, aipatu dizuegon bezala, lehenengo itzuli horretan Gorka Korresaren pare izan da. Baina detalle teknikoren batekin, Gorka Korresek galdu egin du, ja. Diegoren referentzia eta arrezkero nabarmen nagusi izaten ari da Diego. Eta hemen atzean Aitor Hernandez, bigarren postoren lehia horretan. Kolpe berri bat jo du Aitor Hernandezek, ermuarrak atzean utzi du gainera Gorka Korres. Aitor Hernandez on fire dago, bai, oso fuerte datorantza. Gorka Korres eta Aitor Hernandez. Zein baino zen, 3. postu horren lehian. Publiko ere disfrutatzen, ezin bestela izan. Diego Ruiz Arkaute. Nola dabilen, katerik gabe dijoa, Diego Ruiz Arkaute. Bueno, batzetik Aitorren eraso esaterak ginen, ez, baina hemen Gorka Korres da, erasora jo duena, eta Gorka Korres da, Aitor Hernandez atzean utzi duena. Gorka Korres! Lasterketan, berriz ere, bigarren gogoarekin dagoena. Eta hemen Nikolai, tentazioa gamontatu ezin da, bukatuko dut ez dut bukatuko, eta hortxe dijoa, zirkuituan. Horiako limusin taldeko mutila, 23 zazpiko, karerista, ziklista puska. Apa, Nikolai. Diego Ruiz Arkautek, korrika pasabarreko oztopoak gainditu berri ditu. Lehenengo postuan datorri Diego Ruiz Arkaute, aurki izango da berriz ere, Elmuako pankartapean. Elmuako pankartapetik, Diego Ruiz Arkaute! Pasa denean hor, Kajarural aleako mutila, zuri eta berdez jantzitakoa, kulote beltzarekin, bizien doana tximista bezala, Diego Ruiz Arkaute! Bitzuliarentzako! Azken bitzulietan sartu da. Últimas 2 vueltas para el líder. Y lo mismo con Gorka Korres. Valiente Gorka Korres al ataque. Gorka Korresek Aitor Hernandez eraso jodi, baina Aitor Hernandez aguantatzen ari da oso ondo Aitor Hernandez. Haze klasea daukan honek. 23 urte zazpiko mutilak biak, lehen biak. Aitor Hernandez ja veteranoa. 40 arrimuan, 20 baino gehiago, gertuago. Hartatik esan da bezala beraz, lehen 3 poste horiek finkatuta. 4. eta ja beste lehia batean jarrita, Gorka Izagirre sartuko da aurki, azkenengo 2 itzulietan. 2 itzuli falta, restan 2 vueltas al circuito. Que están completando Diego Ruiz Arkaute, Gorka Korres y Aitor Hernández. Estamos a la espera de que ya cruce también arco de meta Gorka Izagirre. El de Ormaiztegui, el de Movistar. Que tras haber vivido ayer una celebración muy especial en familia, ya que ayer su hermano John se casaba, pues de esa celebración aterriza aquí en Tolosa
está mostrando toda esa profesionalidad que atesora siendo protagonista de la prueba. Cuarto en este momento. Hortxe beraz, laugarren postua Normaizte Gerra. Gorka Izagirre oraintxe, helmugako arkupetik pasa berritan Gorka. Eutsi horri. Gorka bikain, Aitor Hernández bikain, Gorka Korres bikain, eta Diego Ruiz Darkaute bikain ber hiru. Esan barko dugu, ezta? Gaur ateratzen ari dena ura da. Zer jokatu ura irabazi dabil, aurten Arabarra, eta alaxe ari zaigu erakusten, Gaur ere hemen nagusi nola dabilen, bai hoxe. Ederki, eta hauen segidakoak osatzeko eta nolaiteko top post hori osatzen jarraitzeko. Bada, salkapenetan, Asier Arregi eta Beñat eta Peio Goikoetxea eta enparauak dabizkigo. Lehenaz gain, oraintxe gehiago disfrutatzen jarraitzeko modua daukazue. Publikoan bilduta zaudeten zale guztiok. Azkeneko bi itzulietan sartuta daudelako. Lehen da biziko posotan dabiltzan ziklistak. Tartean, Peio Goikoetxea. Oraintxe, helmugako arkupetik pasaberritan Euskal Tele Euskadikoa. Diego Ruiz Arkaute, esaten ari garena, fin, oso fin dabil. Bai, Diego eta bai Gorka Korresek izan dute orain arteko protagonismorik handiena denboraldian, esan da bezala, lehen ere aipatu dizugu, berriki aurreko asteetan Gaztela eta Leonen nola Bilarkaion eta Medina de Pomarren irabazle izan den Diego Ruiz Arkaute, eta haietan bietan Gorka Korres izan du arerioa, eta Gorka Korres bigarren salkatu da haietan bietan. Gaur ere printzipioaz eta behin-behineko posetan alaxe dabiltza, banaketak eginda. Kalko bat, orain artean denboraldia hasiera izaten ari den honetan. Diego Ruiz Arkaute, ondo oso fuerte, eta Gorka Korres. Bandoit ere hori onartu eta bigarren postu horrekin. Baina pentsa zer den bigarren postu horretan egoteko ere behar den nivela. Haundia, Gorka Korresena. Eta beste horixe da, ez? Gaur Aitor Hernández veteranoa ere eskaintzen ari den maila nivela. Gazteen enpare eusteko moduan. Goiko Bistak hartu du gaina. Liderrak Diego Ruiz Arkautek. Goiko Bista horietan garraitzen du Diego Ruiz Arkautek bide egiten. Ezkerre eskuin eta igo beharreko hortxe. Kolpean igo beharreko maldatxo horiek. Lehen ere ikusi dugu, Hortxe ematen duela esfortzua. Pultsu ere hor etorriko zaio gorenera. Eta japein horko gune horiek japein gainditzen dituenean, berriz ere tarte txikitxo bat asfaltuan eta biratuko da zatirik gorrenera. Bueno, eta irudietan politia, Nikolai nola dukago nortxe horiako limusin, etxeko taldea, urdin eta beltz. Gaur ere aurreko kategorietan nabarmendu dira, juniorretan urrutik gabe, bi podium baituzte. Igor Iriarte eta Maialen Olanorekin juniorretako bigarren postuak baitituzte sakuratuta etxeko taldekoek. Eskola dago zea hemen. Horieko txirnuri eskolak antolatuta Tolosan ziklokorrosa aro berrian 3. edizioa osatuaz eta aurten
Euskal Herriko zirkuituko lehenengo proba. Euskal Herriko zirkuitua zabalduaz. Iaz Euskal Herriko txapelketa ere izan zena. Eta atzera denboran eginda munduko txapelketa ere izan zena. Ondo. Ja, negoziatzen ari direnak, ja, azkenengo itzulian Laster kanpaiotxa erentzuteko moduan izango dira. Orain aurran dabiltzan Diego Ruiz Arkaute. Gorka Korres, Aitorre Hernandez, berriz ere elkarrekin dira Gorka Korres eta Aitorre Hernandez. Aitorre Hernandezek aguantatu du Gorka Korresen erasoaldi hori. Eta berriz ere gurpilean sartuta dauka Gorka Korresek Aitorre Hernandez. Eskomirako maldetan sartuta dabiltza eta Laster izango da hemen. Diego Ruiz Arkaute kanpaiotxa entzunez, helmuako arkupean pasartuko zaiguna. Orantxe ja oztopoak eta gainditu korrikako txiki horretan. Eta errepidean gora pixkat pikatzen duen bide horretan egingo du Diego Ruiz Arkautek bidea. Mentxe daukazue, ja, azkenengo itzulia, kanpaiotxarentzat, Diego, guazen, go! Azkenengo itzulian sartuta. Wow, spektakulo man gaur, Diego Ruiz Arkaute. Atzetik ere bete-betean, oraintxe datoz, biak ala biak, Gorka Korres eta Aitorre Hernandez, biak mano. Hemen dago lehia, bigarren postuari begira. Azkenengo itzulian sartuko dira eta biak lasterketa osoan bezala elkarrekin egingo dute helmugako arkupeko pasaera. Ja, atzera xeago. Jakitun postu horretan ondo finkatuta dagoela eta ez daukela zertan gehiago arriskatu barrik. Gorka Izagirre, errepideko profesionala. Tira, mentxe, zuzengunean sartuta. Gorka Korres, Aitorre Hernandez, Showtime! Azkenengo itzulia bientzat. Eta Showtime publikoak orain ahots berri bat entzungo duzue. Igor, gaur, punta-pultan ibili den Igor Iriarte. Bigarren postuan juniorretan, Igor, zorionak. Bai, eskerrik asko. Ikusi zaitut helmugan topera disfrutatuta, ezta? Denetik izan duen lasterketa batean zuretzat. Azkenen, ondo preparatuta neuken, eta ondo bateatzea nahi nun, eta ondo batea, guztua. Aizta lehenengo itzulian, Eskomerako jetxia horretan erorizean, hor ja buru ez dakit noraino joan zaizu, baina jakin dezu horri buelta ematen. Bai, tugularretea zait, eta geho sartzea lortu eta bizikleta aldatu eta geho ja ondo, pixkanak aju naiz. Etxean disfrutatuta eta bigarren postu horrekin nik uste beteta helburu, ezta? Bai, nik uste baiet, oso guztua. Bai. Bueno, guztua gaude oso ondo, eta orain disfrutatzen ari zara nagusien proba honekin, nola ari zara ikusten? Guantxo iritsi naiz, baina bai ikustea Diego oso fuerti joala eta Korrese bai lehen urteko izateko oso ondo. Bueno, prestatuta zaude, hemendikan urte batzutara hau mundiala izaten denerako? Bueno, bai ez esan Marko. Tolosan ekarrireko dugu alako batean mundiala, venga, lo grande, ni los bilbaínos esaten dena. Bueno, bazorionak, bega, zenatorren honen, beste izarra honditako bat, helmugara, justo oraintxe, Igor Iriarteren paretik pasako dena, Gorka Izagirre! Apa, Gorka! Esker asko iri, Igor, eta zorionak. Igor eta Olano, biak ala biak juniorretan, bigarren postu horretan, etxeko taldeko ordezkariak, podiumera igoko zaizkigunak, ze ona, albiste zinobeak alderratik, etxeko hemen Tolosaldeko txirrindularitzarentzat. Azkenengo itzulian sartuta beraz, lehen lau postuetan dabiltzan txirrindulariak. Diego Ruiz Arkaute bat, Gorka Korres bi, Aitor Hernandez 3, Gorka Izagirre lau, eta beste horren beste, oraintxe bost eta seigarren posturako Asier Arregi eta Piñat. Nola pasatu zaizkigun? Hauek ere ja azkenengo itzulia kanpaiotxa entzun berri dute. Badoaz, lehen da bizi, Eguzkilore alderako jaitxira hori egitera eta ja nauzotik miserikordian gora egingo dute.
fokoa aurrean jarrita dago, da, baina ze polita dagoen baita ere, 5. postu horren leia. Beñate Fernández de la Peña eta Asier Arregiren artekoa. Hor ere, ze esango ditzeko bada, saltxa badago. Gozatzen noen txetiko zurriz darkaute lasterketa buruan den txirrindularia ezker eskubi da inbestetan pasaduen zirkuito horretan. Azkeneko metroak osatuaz Aitor Hernández eta Gorka Korresen arteko deman. Aitor pasadenean aurrera. Lehen Gorka Korresek erasoa jo duenean Aitor atzera geratu da pixkatxo bat, baina jakindu aguantatzen. Eta orain bera da, Aitor Hernández dira. Erasotzen ari dena, errimua bizitzen ari dena, baina Gorka Korresek haren gurpilari eusteko, badirudi orain gauz, arazo handiagirik ez duela eduki, baina gantxoarekin dara, Ez du lanak hor. Bien artean, 2. postua dago leian. Euskal Herriko zirkuitiko 2. izatea eta batez ere hemen, Tolosan, Pablo Arzuagaren 3. omenezko proba honetan, 2. izatea. Garajes Tolosa saria.
Topoak, bizikiletatik jetxita, gainitu dut biak arabiak, eta listo! Hemen dator potila, Diego Ruiz Darkaute! Azken zuzengonea, Tolosan, Garajes Tolosa sariaren 2. edizioa irabaztera, Diego! Betekoa. Segi mugan txalok eta prestatzen. Aurki izango dugulako. 4. postuan. Gorka Izagirre. Movistarreko maillota hortxe ikusi dugunean, bai, badatorlako Gorka Izagirre, 4. postuan amaituko du Ormaiztegiarrak. Denei bezala, honi nik uste biderkatuta, esan bat dugula, eskerrik asko. Geurekin bat egitegatik, Tolosako ziklokosarekin bat egitegatik, probari brillo emategatik, eta gehiago, Jon Anaiaren hezkuntza atzo izan da, gaur hona azaldu izanagatik. Haupa, Hortxe Gorka Izagirre, txalatu ezazte, disfrutatu! Ziklista puska hau aurrez aurre ukitzearekin. Gorka Izagirre, 4. postuan amaitzeko lanak. Movistar Team Galderen izenean, Tolosako ziklokrosean, 4. Gorka Izagirre! Dejo ondeikela, Gorka. Esprina dugu gure. Esprina, jalantzauta datorrena eta honen bestean 5. postu erabakitzeko bidean. Paiasier! Markel Box, Tolosararekin. Eta Sierra Agirre, 6. Markel Olabe, 5. Biogeita Masira, Sierra Regi, Biberrogeira, 6. Nikoren mugardua, haupa Niko. Horiako, hortxe azkenean izan da doblatu baina bikain Nikolairen lana baita ere. Dotorea era, zone bestean gaur besotan egaren ez, 3. edizio xebete duen ziklokrosa Tolosan. Aurki sari banaketa ekitaldian izango ditugu protagonista hauek guztiak. Eszenarioan, agertokian, podiumean, eta antxe txaratuko ditugu berriz ere. Haiek eta noski kategoria guztietan ere protagonista izan ditugunak, podium gaur ordezkari izan bide ditugun hauek guztiak. Orain gailen, bai, egia da, hauek izan ditugula. Diego Darkaute, Gorka Korrez eta Aitor Hernandez. Baina nobek bezala, bana gaur hemen aretutako eunka eta eunka ziklokorroslariak txalotu nahi zaitu iztego. Eskerrik asko zui, eskerrik asko horiako txinori eskolari ere, horionak proba maila pikain honetan antolatu izanagatik.